Dena den bukaeran galdera saio bat egingo dugu eta orduan ja berrez ere pantaila handian gu agertuko gara. Jarri pantaila berri hor. Hor daukazute, ikusten badezute plataforman, bukatzen dugunean, beko aldean daukazute, erdikaldeen beko aldean daukazute lau ikono bezala, mikrofonoa, imagina, eta gero pertsona bat bezala, eskua altxa, hor pintzatzen badezute, hori agertzen zaigu guk galdera bat egin nahi dezutela. Hori beso altxa, eta gero erantzutekoan, berdena da berriro eman jisteko. Berriro, bestela guri azaltzen zaigu hor denbora guztin. Hori saio bukaeran egingo dugu. Bakarrik, baieztatuko dugu, berriro txaten bidez, ikusten dezuten PDF-a. Norbaitek idazten baldin txaten bidez, izaten badizute, ados, ondo ikusten dugu. Txat hor dago. Ondo ikusten da, eskerrik asko. Askotan tamaina edo, ez dakit baino. Venga, bagoazen ja, bakizute, EHU-ko eskola bat gera, EHU eredu hori dauka, multikampus deiturikoa, Álava Bizkaian eta Gipuzkoan, eman behar doi, PDF-ari, ez? Barkatu, PDF-a hobi ikusteko. Eta gure kason, bakizute arkitektura eskola, beste eskola batzuekin konparatuz, pantalla kompleta. Beste eskola ordez, gu bakarri arkitektura eskola bakarra dago. EHUn eta Donostin gaude, Ibaetako kampusean, hemen argazki ikusten izate, Antiguoko aldean, eta hirian sartuta. Gure kason eskola hiritarra da, eta horren ikustut nahiko bentaja dituela bizitzarako, mugikortasunerako, inkluso ikasleentzako errestasuna, jun etorri, egoitza, eta ere eguneroko bizitzarako. Donostin gaude. Eta hau da gure eskola, kanpotik, Donostiko kampusean. Eskola 1997 urtean sortzen da, hasieran oso bereziki, zeren Bartzelonako arkitektura eskolaren delegazio bat bezala sortzen da. Luis Peña Gantzegi bertako arkitekto nagusia zena lortzen du horrelako hitzarmen bat, eta hasierako lehen urteak Bartzelonako eskola bezala funtzionatzen du, delegazio bat, satelite bat bezala. EHU, transizioa eta gero EHU sortzen denin, arkitektura EHU barrun sartzen da, eta ordu ezkeroztik hemen gaude. Hasieran beste eraikuntza baten, eta hau da gure gaur egungo eraikuntza ibaetan. Guk orain, zuen kasuan orain interes gehiena izango du, gero ikusko dugu titulazio eskaintza zabalagoa, baina batez ere interesatzen zaizunak kasu honetan da gradua, oso grado izen bereziarekin, arkitektura oinarrietako gradua, berez betiko arkitektura gradua da. Hoi izen hori datorki, bere gairaian Bolonia sistema edo Bolonia titulazio guztia hauen aldaketa etorri zenean, izan duzen Bolonia titulo bat, eta gero aldatu izen. Lehenengo arkitektura gradua zen, eta hori ezin zen berdin deitu, eta horti dator nahazketa hori. Baina pentsatu, graduen fundamentos de arkitektura edo arkitekturaren oinarrietako gradua, arkitektura, goi mailako arkitektura betiko gradua dela. Eta, gero, pixkat azalduko egun bezala, bigarren titulazioan izango zen masterra arkitekturan. Arkituko egu, pixkat nola funtzionatzen duen asunto. Arkitektura oinarrietako graduen helburuak ikusten duzuen bezala alde batetik eraikinak proiektatzen ikastea da, obra zuzendaritzak eramaten ikastea, baina beste eskala batean ere hirigintzako eta lurralde antolakuntzako planak idazten ikastea. Orduan, eskala txiki batetik, handiago batera landu egiten da gradu honetan. Bai, alde hortatik, Enkarnik esan duen bezala, pentsatu gure lan bizkatea, arloa edo eremua oso zabala da, inkluso lurralde osotik, lurralde antolamendua izan daiteke gure ikasketen zati bat, noski paisaia, hiria, urbanizazioa, eraikuntzak, barruko espazioak eta inkluso objektoen diseinua. Eskala guzti horiek manejatzen dira eta eskala guzti horietan ikasketak bideratzen dira. Bai, printzipioz, gradu honi ekiteko beharrezkoak, baina ez erabat beharrezkoak, esan nahi dizuedana da, ikuspegi espazialeko erreztasuna edukitzea lagungarria da,
matematiketarako eta fizikarako erreztasuna eukitzea ere lagungarria da, sorkuntza eta adierazpen artistiko, marrazketa, zuek deituko diozuena, erreztasuna eukitzea lagungarria da, eta noski logika eta razionaltasuna erabiltzea. Esan nahi dizuet, lasai egon zaitezen, ze berez zuei interesa baldin baduzue gai hauetan, noski ikuspegi hauek edo gaitasun hauek landu egiten dira karreran zehar edo graduan zehar, beraz, erraztuko luke zuen ibilbidea, baina hemen ere garatzeko aukera izango duzuen. Bai, nik uste dut, hildo hortan, beti ez, ni oso naiz matematiketan, baina marrazketakin oso txarte hona bil, alderantziz, jendea, errestasun handia daukala ez, bizio espaziala, no seke, bueno, ze ikasle joazte hobe, denetan, pixkat manejatzen direna, baina horrek ez du esan nahi, ezin direla nik, marrazketa eskolan ikasi nun batez ere. Arkitektoa naiz eta badaude, lege, badaude trukoak, badaude, benetan, ikusten baizute, interesa daukazute eta ikusten baizute horrelako, pixkatu txune bat daukazutela, marrazketan, ez dago gaizki, ez dakit, udaran, ez dakit, kurso txiki bat itea, marrazketan edo dibujo artistiko, pixkat, zaiena izaten da marrazketa hasieran, zeren noi bai dela guretzako oso tresna nagusia, gure arkitektoen arte, gure arte pixkat ideia kontatzeko edo transmititzeko edo azaltzeko askotan marrazketan irudi bidez egiten dugu. Eta ez da inbeste, noik ezer Miguel Ángel, baina ez da inbeste oso ondo marrazketea, baizik eta ikasle bakoitzak bere kabuz, bere moduz, izatea horrelako, idatzi eta ikasten den bezala, espresiorako. Kapaz izatea marrazkin bidez, buruan ditun ideiak azaltzeko, kontatzeko. Hoi da pixkat, Eta, matematikak berdin, pixkat analitiko, buru bat, kapaz izatea, arazoak... Arazoak edo problemak ebatzi, azaldu, matematikaren bidez lortu emaitzak eta hauek aztertzeko gai izatea. Baina, hemen ere landu egiten dugu hori, beraz, printzipioz horregatik aipatu dut lagungarria dela gaitasun horiek eukitzea, baina horrek ez du esan nahi hemen lantzen ez dienik. Eta hori dena zertarako, azkenin arkitekta edo arkitekto bat bukatzen izaten zeatenean, ze lan aukerak izango dituzute, noski, alde batetik arkitekturako estudio edo ingenieritzako enpresetan lan egin, eraikuntzako enpresetan, proiektuak iten, proiektuak bultzatzen, bai arkitektura eta bai hirigintza arloan, administrazio eta erakunde publiketan badaude aukera, momentu honetan jende pila bat jubilatzen ari da, udaletxe, eskoiarlaritzan, foru aldunditak, arkitektoak direna. Erakunde guzti horiek arkitektoak dituzte bere plantiletan. Eta, horrein badago horrelako momentu bat, beharra dago, pizka jende guzti hori ordezkatzeko. Noski ere ikerketa, instituzioak ikerketan ere badago, bide bat, pizkat arkitektura, teknologiarekin, material berriak, gaur egun energetiko efizientzi guzti atal hortan, badago horrelako entolako, eta gero ondarea ikusiko duen bezala. Eta baita ere noski irakaskuntza munduan. Irakaskuntza munduan, guk irakasle gera, baina badaude arkitekto direna, instituetan, ikastoletan, klasek ematen dituzena, irudigintza, matematika, teknologia eta inkluso artea, historia horrelako gatan. Graduakin, pixka lortuko ez zutena, izango zen 5 ikusko dugu, lehenengo oinarrizko arkitektura gradutako titulazio horrekin, kapazitate horiek izatea. Baino, baldintzatekin, ezin izango dezute proiektuak zuen kabuz, zuek sinatu, zuek arduratu beraietaz. Horretarako masterra egin behar da. Master habilitantea dena. Hoi beste urte bat ikusko dugu, suposatzen du. Eta horrekin bai, gradua eta masterra egiten baituzute, arkitektura izan dezakezu zuen estudio propioa, proiektua sinatu, eta horrek suposatzen duen arkitekto kolegioan sartu, karguan sartu bai, eta arduradun guztia izatea zuen proiektu diseinutaz, gainin. Berez, arkitektura graduaren egituraketa 5 urtetan zatitzen da, eta kurso bakoitzean 60 kredito egiten dira, guztira 300 kreditoko gradua da. Juanjok esan duen bezala, habilitazioa erabatekoa izan dadin zuen sinadurarekin,
masterra egin beharra dago, eta 60 kredito gehiago suposatzen ditu. Guztira 6 urte dira, beraz 5 urteko gradua da, eta masterrarekin 6 urte. Gauzatxoatez, hemen aipatu ere, jakin ezazuen, arkitektura oinarritutako gradua barkatu, bai euskeraz eta bai erderaz ematen dela osotasunean, dena egin dezakezute, inkluso aldatu ditzakezute, aukeratu dezakezute, ikasgaiak erderaz, euskeraz, urtero aldatzen, eta inkluso, Garniko bedaki, bigarren mailatik ezain, ikasgai badago, baina hirugarren mailatik aurrera... Bai, hirugarren mailatik aurrera ingleseko irakasgaiak aukeratzea ere dago. Guztira gaur egun, adibidez aurten, 130 kredito guztira eskaini ditugu ingleseko asignaturak, ez? Bertan ere, gero aipatuko dugun bezala, ikasle atzerritarrak daude, baina baita ere gure ikasle propioak inglesez ikasten animatzen diena, gero bere irterak, Erasmusak eta abar egiteko, ez? Bai, 130 gutxora 2 urte eta piko dira, graduko 5 urteetatik 140 edo eskaintzen da inglesez ere. Eta gero masterra ere bizkuntzetan, euskeraz eta erderaz osoa. Hemen ikusten nahi taula honetan, ikusten nahi izatena da bizka graduaren, lehenengo 5 urteko titulazio horren antolamendua, kolumnak izango ziren ikasurteak, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena, eta gero bakoitzan 2 lau hilabeteak direna. Lau hilabete bakoitzak kurso bat, ikasurte bat bezala antolatzen da. Horrein, azkenin 10 kurso dira. 10 lau hileko. 10 lau hileko bakoitzak kurso bat bezala ikusten badugu. Ikasgaia gehienak lau hilabetekoak dira, 2 ezezik, matematika eta fizika direnak, urte guztirakoak dira, baina beste guztik lau hilabetetan antolatzen dira. Horrek suposatzen du, orain izan ditugu azterketak, lehenengo lau hilabetekoak eta maiatzan bigarrenak, eta gero horrela dago antolamendu, ikasgaien antolamendua. Eta gero koloretan ikusten izate horizontalen, pixkat, arlo nagusiak, irudikintza goiin, geometria, dibujo teknikoa, zuetako asko ja eman izan dezutuna batxierrean. Gero ikusten dezute proiektuak, ikusten dezute horizontalen praktikamente, gradu guztia zarkatzen duena, arkitektura historia, hirigintza, bigarren mailan hasten dena, eta gero badaude teknikoa pala esan dezakegu, eraikuntza hasten dena, eta 3. urtetik aurrea enpresa, egiturak eta zerbitzuak. Egiturak, nik uste denak ikusi gaur egungo, arkitektura edo eraikuntzaren mundua, denok ikusi izan dezute eraikuntza bat eskeletoan. Hormigoiez, metalikoa, eurrezkoa, egitura diseinatu, egitura kalkulatu. Eta zerbitzuak izango ziren azpiegitura, denak dakiguna, ure, argiteria, saneamendua, kalefazioa, pizkat klimatizazio guzti elementu horiek ere, 3. urtetik aurrera ikusten direnak. Eta horietako lotuta daude bai fisika eta matematikaekin. Ulertzen da, oinarri matematikoak eta oinarri fisikoak direlak horretarako. Eta, gauzatxoa da bakarrik, kuadroa ikusita, beste graduen konparatuz, azkautan generalistagoak direnak, lehenko kursuak izaten dira oso, denan alkartzen dutena, denan hasten dutena, hemen hasieratik jak, ikusten badezute lehenengo urten, nik izango dezute irudikintza, dibujo marrazki teknikoa, proiektuak, arkitektura historia, matematika, fizika eta eraikuntza. Ni bentaja dauka pizkaia konturatuko zeatela bere alaxe karrera zuekin dijoan ala ez. Zeren gero errepikatu ingo da, urtero. Horrein daukazuten ja sensazioa asmatu dezuten edo hau nerekin dijoa edo, kostatzen ari zai, baino ez. Egin nahi dut, hasieratik jakingo dezute. Eta hori uste bentaja bat dela, ere, zuentzako. Neurri batean espiral baten forma dauka, ez? Nolabait, proiektuak, historia, eraikuntza, oinarri fisikoak eta egiturak hasieratik ikusten dira, eta bai zaitasuna onditzen dijoa, baina ikusten dezuten bezala, erabat errepikatzen dira irakasgaien izenak, ez? Eraikuntza batetik 8 eta abar. Bukaeran, 5. ikasturtean, gaur egun, badaude hautazkoak aukeratzeko aukera. Berez, hautazko hauek 3 aipamenetan banatuak daude. Hemen koloretan ikusten diren. Bazterrean koloretan, ez? Baina 3 aipamen ditugu gaur egun, bata hirigintza, paisaia eta lurraldearekin lotuta, berrikuntza eta ikerketarekin lotuta, ez?
arkitektura parametrikoa, eraikitzeko forma berria, fabrikazio digitala, horrek berrikuntzarekin mikroklimatikoa, arkitektura mikroklimatikoa eta abar, eta hirugarren aipamen bat ondarearekin eta birgaitzearekin lotuta dagoena, ez? Ez dira, ikusten duzuten bezala, 30 kreditu dira guztia, 6 irakasgai arlo bakoitzean, baina aukeratu daitezke modu separatu batean. Gaur egun, oraindik ere, ikusiko dugu luzera, 6 irakasgaiak egiten badira, aipamen bat lortzen da, hirigintza edo paisaian aipamena, eta zuen kurrikulikoan azalduko zen. Graduatua, no seke tal, eta aipamen honekin, da azpimarratzea bezala horrelako, ez? Piskatzen. Bai, egitako espezifikazio hori, ez? Bai, eta gero guztia gozatxoat, honekin zer ikusten da? Bai. Hau netzen nuen aipatu? Bueno, hemen asinaturen izenak dituzue, baina, gaur egun, 5. maila arte ez dago aukeratzen. Orain pizkal lehenengo kursoan ikizut, esatzen zaitzu gehiago. Baina hemen zaude 5. Eta, bueno, lehen aipak gainetik pasako du, arkitekturako masterra izango zen 6. urte hori. Beste titulazio bat da, horrek suposatzen du, titulazio egin dezakezutela hemen edo beste nun baten. Guk euskaraz, erderaz eskaintzen dugu, baina jendea gradua egiten du hemen, eta gero masterra Bartzelonan edo erabakitzen du, baina, bueno, gure ikasle gehienak hemen egiten dute. Osa, masterra urte bat da, 60 kredito, eta, bueno, bere funtzio nagusia hori zen, habilitazioa lortzea, eta horretarako lantzen den urte honetan proiektu bat garatzea da. Osa, proiektu oso bat, iaia ez, profesional mundon egiten den bezala, teknikoki, diseinu aldetik, eta inkluso, gero azalduko da, praktikaren asuntoa. Guk daukagun master hontan, garrantzia dauka praktikak derrigorrezkoak direla. Daukagu, hementxe dago bizkal banaketa, ikasten ikasgaiak dire, master mailarako lana izango zen lehen deitzen zena karrera mailarako proiektua, 30 kreditu erdia, eta praktikuma 9 kreditu. Gure ikasle guztiak behartuta daude guk eskaintzen diegu, eskolak eskaintzen dio, bai Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan, Araban, edozein lekun baditugu kontaktuak, enpresak, udaletxeak, erakundek, eta inbar dituzte, gutxera 3 hilabete dira praktikak, fiskal lan ordu erdiko jornada baten, edo, eta interesa dauka noski, zeren ja pizkat ere profesioan muturra sartzeko aukera izaten da, berez askotan gertatzen da ikasleek jasotzen dutela eskaintza jarraitzeko, enpresa horietan, beste 3 hilabete, kontratu bat praktiketan, beste 6 hilabete, benetan horrela da. Eta gainera guk, momentu honetan, gero ikusko ezagita zalduko den, baina beka batzu ditugu Eusko Jaurlaritzakoak, eta beka horiek 1.500 euro dira eta 3 hilabeterako dira, gutxienez 500 euro hilabetero jasotzen dituzute, praktika horiek egitegatik. Bueno, berez, gradua eta masterra eskolan egitearekin, titulazionek badu Europako aintzatespera. Zer esan nahi du horrek, zuen tituloa homologatua izango litzakela Europar Batasuneko edozein lurraldean. Hori lortu dugu berriki, badu urte batzu, baina 5 urte lortu genuela gure masterra eta gradua biak batera, titulo hori onartua izan dadin inungo homologazio tramiterik egin gabe Europa osoan. Guretzako hori oso importantea izan zen, eta nik usten dut gure ikasleentzat ere hori oso importantea dela. Izan ginen, estatuko 3. eskola lortu izan zuena, mendik duzu daude estatuan eskolako nahiz daukatena, homologazio hori lortuta. Beste titulo. Bueno, horreta, informazio bezala bakarrik, gradua bukatzen duzuenin badaukagu beste gradu ondoko eskaintza bat, askotan lotuta, aipatu izan ditugun horrelako, aipamen horiekin edo ez, baina hemen ikusten izate, pizka gainetik egongo gea, baina banan-bana. Bueno, lehenengoa ondarearekin lotutako master bada. Hemen ikusten duzuten bezala, dana gazteleraz daude, eta gaur egun master hauek gazteleraz besterik ez dira eskaintzen, mintzat gaur egun. Orduan, erderazko webguneak topatuko dituzue. Lehenengoa, ondarearekin lotuta, kurso bateko
kurso bateko masterra da, eta ondarearen birgaitzea eta gestioarekin lotuta dago. Egia da ere ikasle atzerritarra jasotzen ditugula, eta aniztasun dexente dagoela, ze ez da bakarrik arkitektura ikasleak egin dezaketen master bat, baizik eta arte ederretakoak, arkitektura teknikakoak, inkluso ingenieritzakoak, badu beste sarbide bat, master honek. Pentsa, gaur egun arkitektoek daukagun lan nitxo nagusietariko bat, hori da, ondarea. Eta rehabilitazioa, eta bueno, hori da, gaur egun ez bakarrik eraikuntza historikoak, baizik edozein eraikuntza mota, orain dela 50 urtekoak, auzoak ere, birgaitzen dira, barkatu, gaur egun badago Eusko Jaurlaritzatik, antolako politika, auzo, gure hiritako auzoak birgaitzeko, eraberritzeko, eraikuntza, kaleak, gure inguru guztia. Neurri batean lurra garestia da, lurra oso eraikia dago, eta bota eta eraiki berriz ere oso garestia ateratzen da, eta neurri batean dagoena baloratzea eta mantentzea helburu bat da, ez? Orduan, master honek nik uste dut eskolan eskaintzen den masterren artean zarrenetako bat da. Ofiziala da, gaina. Ofiziala da, eta baditu urte batzuk, esperientzia bat, eta hortan bizirik dira. Eta inkluso ikerketarako gero, zuetako norbait tesisa egin nahi batzute baduka doktoretza programa bat lotuta, eta inkluso ikerketako bilbide hori bultzatzeko. Gainetik jungea, gero badukagu beste bat, fiskal de fatxada ligera deiturikoa, ikusten izate, baina ematen dugu Bartzelonan. Bartzelonan ematen da, oso master espezifikoa da, baina funtzioa hori urteak dara mazki. Gero, orain dela 4 urte hasi ginen beste master berri batekin, Eusko Jaurlaritzak bultzatuta, eta gu jaso genuen pixkat erronka hori, eta hau da pixkat egurrezko, zurezko egitura eta eraikuntzaren inguruan. Graduan ikusko dituzute oinarri batzu, baina hemen, eta gaina oso interesantea, zeren badagoele Eusko Jaurlaritzatik bultzatutako politika bat egurraren alde, eraikuntzan. Eta jasangarriago izan liteke material bezala, goiarekin alderatuz, eta ordu espezifikoki... Bertako materiala, bertako, zura lantzea erabakitzen, eta Eusko Jaurlaritzaren proposamenari esku hartu genion, Badukagu beste bat, nahiko berezia, gastronomiko espazioen diseinorako, gure Euskal Herrin badukagu, zer esana mundu hontan, eta hemen ez dauden jatetxe, eta no quiero hablar de este tema Michelin, baina orokorren ez, gastronomia hemen daukan bultzaka data indarra, eta horrekin lotuta oso interesantea, eta iaz ireki genuen Bilbon, gaina egurrezkoa eta gastronomikoa Donostian ematen dira, zati bat online daukate denak, master hauek. Eta azkeneko bat iaz aurten izan da lehen urtea Bilbon ematen duguna, Bilboko elkargoan etxebizitza publikoaren inguruan. Hau ere Eusko Jaurlaritzako etxebizitzako arloak eskaini zigun aukera eta martxan jarri dugu eta benetan aurten oso ondo funtzionatzen nahi da. Interesantea. Karreran zehar etxebizitza landuko zute proiektotan, hirigintzan, baino hau izango zen bereziki etxebizitza publikoarekin inguruan. Esan baita ere, hendik ez dugu aipatu, baina gure interesatako bat nazioarteko harremana dira, eta bereziki eta biziki bultzatzen ditugu ikasleak nazioarteko programetara, Erasmusa, nahi badezute gure artea, baina Erasmusa baina gehiago badalde, ikusiko duzuen bezala, eta 2 eskolakin, Frantzian daudenakin, Montpellier eta Burdeosekin hitzarmen bereziak ditugu, titulazio bikoitzak lortzeko. Horrek zer esan nahi du, zuen Erasmusa edo zuen irtera internazionala 2 eskola hauetako batean egingo batzen dute, lortuko zen duten Frantziako eta Espainiako titulazioa. Guretzako importanteak izan dira ibilbide hauek, eta bai, Frantziatik honuntza, eta hemendikan Mordo eta Montpellierre ikasleak urtero, eta urtero titulazio bikoitza batzuk ematen ditugu. Zeintzu geha, pizkat gainetik, horrekin lotuta, gero azalduko da mugikortasuna, ez? Bestela aipatuko dugu. Gutxora gaur egun, 700 ikasle inguru daude graduan, beste hau dira datua, eurin dela urte batekoa, baina masterretan eta beste 150 ikasle gehi, 100 irakasle,
Bueno, eta azetapako, osea, bueno, eskola, ez gea eskola, estatu mailan erdi neurriko eskola bat geha, no somos ni Madrid ni Valencia, baina ez gea txikila ere, alde hortatik. Eta ikasle jasotzen ditugu, bai bizkaitarrak, hemengoak, gipuzkoarrak, arabakoak, nafarrokoak asko. Herriosatik, Santanderetik, incluso iparraldetik, euskarak euskaraz, munduko eskola bakarra geha euskaraz ematen duen arkitektura, jasote ditugu ere ikasleek iparraldetik. Bai. Esan bezala, mugikortasuna gure helburutako bat da. Hemen duela 2 urteko ikasleen zifra jarrita daude, baina gutxi gorabehera errepikatzen dira oro har, gure ikasleak asko, gure ikasleen erdiak baina gehiago, mugikortasun bat minimo egiten du bere formazioan zehar. Oro har Erasmusak, baina baita Amerika Latinan ditugun hitzarmenetara, edo otros destinos bezala jartzen duen horrek, suposatzen du Japon, edo Rusia, edo baditugun Korea, Estatu Batuak, baditugu beste hitzarmen batzuk unibertsitate bezala, eta baita guk eskola bezala. Eta aldiz ere ikasle asko jasotzen ditugu urtero. Aurten berezi xamarra izaten ari da, baina normalean 150 ikasle inguru izaten ditugu, hori esan ikusten duzuten bezala, 26, 25, berdin dio numeroa esaktoa, guztietatik, Europa guztitik, Amerika Latinatik ere bai, eta SIKUE programa berez estatala da, alegia zuek egin dezakezue baita urtebete, edo kurso erdi bat, Madriden, Bartzelonan, edo estatuko beste 12 eskoletan. Gure jarrera izaten da estatuko eskola guztiekin harremantzea eta Europako lurralde gehienekin hitzarmenak ditugu. Orduan, importantea da, eta gainera ikusten dugu ikasleentzako beste mundu osoan, gauzak nola egiten diran eta arkitektura ikusi, bidaiatu eta ikusi zer beste metodologiak eta proiektatzeko moduak dauden, importantea dela. Horregatik, bereziki sustatzen dugu, hasiera-hasieratik hizkuntzak ikasi eta gero bidaiatzeko eta programa bat mugikortasunean egiteko jarrera hori, edo desio hori bideratzea. Bai, inkluso nik uste dut, askotan ere, gure ikasle asko lanein dabiltza atzerrin, hemen bukatzen dute, eta gero Holanda daude, Alemanian, Argentinan, Taiwanen, nizu garrantzizka zentzat ere askotan, ate asko irekitzeko aukera izango dute, jendea ezagutuko zute, beste metodologia, beste mundu bat, profesionalki, eta guretzako ere, guretzako honena, hemen ikastea, hemen bukatu eta hemen lan egitea izango zen, baina ere, eta gainagun bultzatzen dugu, guretzat interesantea da, eta, pentsatu gradua 5 urte ditunez, beste grado batzutan bakarrik urte bat egin dezakezute, baina gure kasuan, inkluso 2 urtetaraino ahalmena izango zen duten, guretzat ez da berena. Ez da gehiengoak egiten duen zerbait, baina egia da aukera hori zabalik dagoela. Oroar ikasleek urte bete egiten dute kanpoan, ez 4 hileko bat urte osoa, baina badira batzuk, agian 2 programetan parte hartzen dutenak, agian urte bete Erasmus bat egin dute, eta hurrengo urtean Amerika Latinara, Txilera, edo Argentinara, edo Uruguai, edo edozein tokitara doazenak, edo SIKUE bat eta Erasmus bat. Orduan berez 2 programetan parte hartzeko aukera dezuten. Baina guretzat, interesantea. Hementxe jarrita ditugun harreman batzuk, Erasmusen, bai Florentzia, Berlin esan dizuet, Europako edozein lurraldetara kasi joateko aukera duzuela. Noski estatu mailan guztiekin ditugu harremanak, hor batzu bakarrik aipatuak daude, eta Latinoamerikan ere bai. Beste norakoetan, Japon eta Korea igual izan dira bereziki jende gehiena izan dutenak, baina baditugu unibertsitateari lotutako beste hitzarmen batzuk ere bai. Eta Inkarnek aipatu duna, datozenak ere pentsatu, iaia 160 ikasle, hori kurso bat baino gehiago da guretzako. Eta bai Gipuzkoako kampuseko mailan, gradu bezala, ikasle gehienak ekartzen ditugunak, eta unibertsitate barrun, gradu bezala ere, eta guretzat ere beak etortzea eta gure ikasleekin ere parte hartzea, zeren beti datozenekin arazo dago pixka egiten dutenak kasi isolatzen direla, los italianos con los italianos, los polacos con los polacos. Bai, gero gehiago lortzen ari gara hori eta nik konstituzio irudi batzuk, non sustatzen ditugu, gure ikasleak eta ikasleak zerretarrak, festa giroan edo behintzat beste... Eta ikasgaietan ere, ingleseko aukerarekin. Elkarrekin egotea,
Horregatik lehen aipatu dizuet, ingelesez ematen diren ikasgai horiek ez daude bakarrik atzerritarrei zuzendua, baizik eta gure ikasleak ere bai, eta orduan, zeregi batzuetan kanpora joaten diren gure ikasleak kontatzen didate, alako tokietan eta batzuetan separatu egiten dituztela Erasmusak eta bertakoak, ez? Baina gu ez ditugu klase bereziak egiten Erasmus programan datozen ez da, baizik eta saiatzen gerala interakzio hori sustatzen, ez? Vale, bueno, eta gero praktiken asuntualen aipatu dut, graduan praktikak borondatezkoak dira eta masterrean derrigorrezkoak. Pentsatu, masterren, bueno, ja aurreratu izan dut, derrigorrezkoak, epresetan, udaletxetan, edozein lekutan, eta denak inbarituzte, guk laguntzen diogu, lekua bilakatzen, Bilbon, Donostin, edozein, baitu, eta gero, bueno, graduan borondatezkoak dira, baino ere, asko ikaslek asko ja azten dira, 3., 4., 5. mailan praktika horiek bideratzen. Eta bat, bueno, jasotzen digu, bueno, pixkat aukera daukate egiten duten praktika horiek, bueno, hortazko kredituekin konbalidatzea ikasgai batekin, bale? Osa, ere jasotzen dugu gure graduan. Baina, bueno, 500 enpresa baino gehiago ditugu, egin daukagu harremana eta Euskal Herritik zabalduta. Bale, bueno, non lan egiten dugu, eskola espero dezagun, ona nahi etorri nahi izan ezkeo, eskola zabali dago zuek ikus dezazuen noski, gaur egun, ildikia dago, beraz unibertsitatera etorri zaitezkete eta ikusi. Espazio hau guretzako bereziki, bueno, maitatua da, ze ikasle gela ditzen diogu, eta ikasleen aktibitateak hemen sustatzen dira. Ikasleek elkarrekin lan egin dezakete, baita ere beraien taldeak sortu, gaur egun argazkilaritzaren inguruan, baratzen inguruan, badituzte hainbat talde sortuak. Fabrikazio digitala. Sustatzen dugu ikasleen jarduerak. Ez bakarrik zuzendaritzatik sustatu, baizik eta beraiek sustatu nahi dituztenak apoiatzen ditugu, ez? Orduan espazio hau horretarako bide hori ematen du, ez? Bueno, eskolan dago, orain arte lortu izan duguna da, urte osoan irekita egotea eta ikasurte zehar irekita egotea 24 ordu. Nik uste dut EHUko inguruan beti, bueno, nahiko eztabaidak izan ditugu errektore horretzarekin, eta baina, bueno, orain arte lortu izan dugu, eta garrantzizkoa da zuek ere leku bat izatea, zeren egia da, gure gradu honek denbora asko behartuko zaizue egotea, eta denbora asko eskolan. Eta etxea jun beharrin, eta no seke, bueno, zuek lan asko ere ekarrekin ingo zute, taldeka, ikasgaietan, eta horrelako leku bat izatea, klasetik atera, eta 3-4 kideek lan bat egiteko, burutzeko, izatea guretzako garrantzizkoa da. Bereziki, nik usten dut ikasleek baite dutela espazio hori, eta erabilgarri egiten zaiela, pixkat egia da, gaur egun bizi dugun egoera honetan, ez dago zabalik 24 orduz, baina noski helburua litzake aldek eta azkarren berrez irikia litzatea. Ikasleek faltan botatzen dute, elkarlana asko eta ez dakitez motivazioa, ez bakarrik sentitzea etxean, asko bideratzen du horrek. Baina ere osatu egin izan dira, zineklub, ez? Ez dakit, klasetik atera, baina egin dudarrako programazioa, ikasle bultatutakoa, zinekin edo besteik elkartzeko. Ikasle generazioaren arabera, interes ezberdinak izaten dituzte, ez? Orduan, taldeak horregatik agertu eta desagertu egiten dira, baina badago beti mugimendu bat, ez? Talde feminista egon den bezala, kooperazioaren munduaren inguruan, gaur egun argazkilaritzan, fabrikazio digitalean, orduan, pixkatzen zuen interesak aldatzen doaz eta gu ere moldatzen doaz horretara, Bueno, bero beste ekipamendu batzu bezala, interesante, dute zaigu azkeneko urtetan egin dugun apostua, fabrikazio digitalean inguruan, badukagu Fab Lab deituriko, ez? Ja, ofiziala dena, osea, EHUk izan zuen lehenengo Fab Laba, menzegon, eskola publikotan, fotoan daukagu, eta bertan, ikusten ez dute, makinaria desente daukagu, korte laser deitzen dena, 3 dimentsiotako impresorak, fresadora bat, arroztegi bat bezala, praktikamente, teknikari batzu baitu du, inkluso zotako zeinbat praktikak egiten dituzute Fab Labean, eta, alde batetik, ikerkuntzarako, fabrikazio digitala, baina geroz eta gehiago graduko ikasketa asko erabiltzen ari dira ere fabrikazio digitala bere ikasgaiten barrun, metodologi bezala. Eta ez bakarrik maketak egiteko. Daude esperimentazio arlo batzuk, eta diseinu aldetik, eta alde hortatik
eskolara, ez dakit aukera izango zuten eskola etortzea ezagutzea. Espero ezagun, baina, erakutsiko dizuegu eta konturatuko zeate, pixka, hemen ikusi nahi izate zenbat, aukera desberdin egiten dugu, egitura espazialak, zementoekin ere egiten ditugu horrelako, esperimentazioko piezak, baina, geroz eta gehiago, indarra dauka eta guretzak garrantzizkoa da, zuen formaziorako. Beste arlo importante bat guretzako aktibitate kulturala dira, kultur jarduera. Bai ikasleek sustatuta eta bai zuzendaritzatik edo irakasleek sustatuta, orduan, numero batzuk, hemen azken bat erakusketa, hitzaldi, kongresu egiten ditugu urtean zehar, Horreitxe bertan, hemen ari gara erakusketa berri bat montatzen, berriki zabalduko dena, Bai, guk ere zuetzako lehen pixkat ere abertza ikasle izan dezakezuten interesa, ere aipatu gradua ez dela dena. Guri gustatzen zaiguna da ikaslek ere izatea beste mundu bat. Eta pixkat ongi eza hori edo artistiko pixkat eza inquietud, ere zinea, marrazketa, eskultura, daude beste artistiko atal batzuk interesa eta ni uste dut ere ikasle hoberenak, en buen sentido la palabra, dira ere pixkat hori, beste beharroi daukatena, argazkia gustatzen zaigu, eta ikasketekin nabil, baina aldi berean, denbora behar dut, eta noski bidaiak, eta guk azkenin emango dugu zuen formazioako zati bat. Baina egia, horrelako gradu baten, arkitektura gradu baten, zuek ere nahiko, como se dice, autodidakta izan behar zetela, eta behiakatu behar zuten zuen ere beste, ez da bakarrik arkitektura eta kitxo. Arkitektura inguruan gauza asko mugitzen dira, arkitektura harremana dauka beste disiplina artistiko askoekin, eta artistikoak, sozialak, beste motako askotakoak, eta hori dena ere ekartzea eskolara eta zuek ere pixkatu hori, baina zuen aldetik ere pixka jarrera bat egon behar da ere interesa. Horregatik esaten nizuen, guk noski ez zuzendaritzatik edo irakasleen aldetik proposatzen ditugu hainbat aktibitate, baina oso importantea dira ere bai zuen proposamenak jasotzea eta proposamen horiek bideratu ahal izatea, eta horregatik aipatzen nun bereziki bazaudela ikasle taldeak aktibo urtero, Taldeak alda daitezke eta zuek etortzen zatenean talde berri bat sortu eta zegoena desagertu eta abar, baina beti da posible, ibilbide bat egitea arkitekturarekin lotutako edo beste arteekin ere bai, interes politikoa, eta abar. Denbora mugatua da, eta zuek antolatu behar duzute zuen denbora, baina hori ere ikasiten da. Azken izate dizketa, okat denbora ezertako, batzuk lortu behar da. Azkenin ikasgaiak, beste ekintza guzti hauek lotu eta saiatu. Beste gauza importante bat kultur jarduera bezala edo ikasketa bidaiak dira. Kurso guztietan, lehenengo mailatik hasita, ikasketa bidaiak egiten dira, bai batez ere asignaturatik bultzatuta, edo tailer bateratutik bultzatuta. Horrek zer esan nahi du, bidai horietan arkitektura ikustera, hirigintza ikustera, eta beste eskola batzuk ezagutzera ere joan altzeratela kurso, lehenengo mailatik hasita, Orduan, bidaiak ere guretzat formazioa dira, bidaiatzea eta beste paisai bat, beste hiri bat, beste ikusita betatik ikastea. Eta teorian ikusten ari zeraten eraikin guzi horiek edo hiri horiek ezagutu ahal izatea, Eta egia da arrakasta handiko bidaiak direla, normalean noski ez dira derrigorrezkoak, baina ikusten dezuten bezala ikasleek parte hartzen dute, pozik, nekatuak itzultzen dira, baina hainbat toki, gaztelu, plaza, herri, estruktura, ikusi dituzte eta gozatu egin izan dute, Garrantzizkoa da, bai graduan eta bai masterrean. Hemen dira, ateratako, baina hasieratik nik lehenengo kursuan arkitektura historia ematen dut, eta saiatzen ja lehenengo hilabeterako bidai bat antolatzea, eta gaina eske zuentzat ere lagungarria da, zeren askotan etortzen zeate lagun, kanpoko ezagun gabe jendea, eta horrelako bidai batek egiten duena da pixkat zuen taldea berpiztu, eta ja ezauten zeate,
bai, den martxa, ja, no sege, bueno, aldutzean. Bai, badu alde ludikoa ere, bai, ez? Osea, bidaia ez da bakarrik teoriko edo akademikoa, baizik eta badu bere arlo ludikoa eta horrek zuen arteko harremanak nolabait indartzen ditu. Bueno, eta urte guztietako bidaia. Bueno, eta gero, bukatzeko nik uste ja, erakunde publiko bezala, guk ere, bai Donostin, bai, Euskal Herrian, badako horrelako funtzio bat dela ere, ez dakit, kultur, ez dakit, ekimenekin, no, ser un agente cultural, osea, zer pixkate kultura bultzatzea ez bakarrik gure eskolan barrun, baizik eta beste erakundekin edo parte katoltu. Horrein badaukagu harremanak, udaletxeekin, diputazioekin, Eusko Jaurlaritzarekin, eta elkarrekin, hemen badago Donostin ere arkitektura institutu bat, Bilbok arkitektura elkargorekin ere, eta beraiekin elkarlan egiten dugu, pixkat ere guk hemen ez gaude eskolan iztitak, no es una especie de endogamia, hemen dena, nosotros lo comemos, nosotros lo guisamos, lo guisamos, lo comemos. Baina baizik eta badaukago proiektzio bat, kanpokaldea eta erakunde guzti hauekin eta saiatzen gea zuen lanak, zuei ere beste aktibitate batzuk eskaintzea, adibidez Bilbon egiten den open housea, gure ikasleek parte hartzen dute erakusten, parte hartzen, edozein gauzetan, baditu hitzarmenak, zenbait udaletxek, enpresa, etcétera, elkarlana egiteko. Eta sareetan gaude. Sareetan ikusi ditzakezue gure publikazioak, bai Facebooken, bai Instagramen, eta egia esan kasi egunero zerbait dago publikatuta, berriren bat, proiekturen bat, ikusten duzuten bezala, ikasleek egindako lanak, edo edukiko ditugun aktibitateak sarean jarrai ditzakezue, eta espero ezagu batzuek ere interesa baduzue jarraitzen hastea, pixka bat ere ikusteko interesa sustatzen zaizuen, eta gurekin egoteko lehen bailen, nahi baduzue, noski. Hau da, terrazan jarri dugun, montaje bat izango da, ez? Montaje da, proiektu bat egin dute ikasleek, eta... Estalki, eta gure terrazan, estalki bat egiteko. Eta, bukatzen dugu aurkezpena, eta nahi baduzue, PowerPointa baitxertan kenduko dugu hemendikan, eta, galderak, txatean ere parte hartzen nahi baduzue, dejar de compartir no, dejar de compartir, hementxe. Orduan PowerPointari ez diogu ja berriz ere kasurik egingo, jakin ezazue hitzaldi hau grabatu dugula, eta beraz norbaitek berriz entzun nahi badu edo zalantzari gelditu bazaio, hortxe bertan edukiko duzutela aukera. Horri, sistematika izango zen beso altxatzea, izan duguna, behan erdikaldeko bekaldean daukazuten ikono hori hor, eta norbaitek galdera baldin badauka, mikrofonoa piztu, eta edozein galdera edo gero hemendik aurreak ez dakit gauden egoerarekin, baina beti izaten zute aukera, bigarren aukera bat eskolara etortzeko, hemen berriro ematen zaizue beste hitzaldi bat, maderak eskola gure instalazioa, gure gela, gure pizkatere, inkluso gure ikasleekin, berak parte hartzen dute, berak ere kontatuko dizute. Eta irikiak deitzen den aktibitatea, eta irikiak... Hoi ez dakit nola antolatuko almena izatea ere. Bai, Naroa, egunon. Mikrofonoa piztu da, ez da entzuten, Naroa, ez da zer entzuten. Igual txaten bidez edo bezala, Aroa, Mikroa aktibatu behar duzu, orain, Naroa. Mikroa. Zarata zen entzuten da, baina... egin gauza bat Naroa, idatzi zure galdera. Jetxi eta Aroarekin jungo geha. Naroa? Tampoco. Ez mikroa piztu behar du, Aroak ez du mikroa piztua. Entzuten diazute?
Bale, egia da gero lan aurkitzeko zaila dagoela Donostin? Donostin. Zer aurkitzeko? Lana aurkitzeko. Lana? Bai, arkitektu moduan. Nik Donostin lan egiten dut, eta momentu honetan, egia da, orain dela 12-13 urteko krisiarekin, arkitektura eraikuntza mundua izan zela, nik uste dut, danbada gehiena jasozuna, hasi zena krisisa zuzen, eta krisisetik kostatu zaiona gehi ateratzea, baina momentu honetan, adibidez, eraikuntza mundua ez dabil beste atal batzu bezala. Osea, nik uste dut geroz eta gehiago, bueno, no va a ser la burbuja esa bizitzan genuna, orain dela 25 urte, nik uste dut, baina egia dauka Euskal Herria beste dinamika bat dauka hortatik, eta gure aldetik, bueno, datuak baditugu urtero, lo que nos manda el Euskal, no seke, zenbat ikasle guriak ja lanein dabiltzate, baina, karo, askotan lana zertan, ez? Baina, bueno, alde hortatik ere, nire aipatu, bueno, arkitektura eraikuntza dela, nagusia guretzat, baina gure ikasleek izango zuten formazioarekin, gure ikasleek askotan trebezia daukate edozein ataletan, bueno, edozein kreatibo ataletan lan egiteko. Osea, askotan arituten geha, bueno, hain gutxien dutzen hemen, neska bat bilbotarra, que estaba haciendo desfiles de moda en Nueva York de novias. Baina oso bai altuan gainera, oso etorri zen hitzaldi bat ematea, eta oso hitzaldi polita izan zen gainera, eta ia esan, berak esaten zigun, goizean jaikitzen dana esaten dut, nun nago, Nueva Yorken, Japonen, Bilbon edo nun nago, mundu mailan dabil, eta... Eta galdera zen, baina benetan arkitektura inbartzen honetako, eta behar zen duen baiet, osea, benetan bere formazioarako oso garrantzitsua izan zela arkitektura egitea. Podria haber igual diseño de moda, baina ez. Esaten zuen beste plus bat zeukala, edo, bueno, baditu ikasle que hacen cómic, que hacen montajes escénicos, que hacen, bueno, ordenagaientzako, diseñoak. Osea, azkenin, zuek, nola esan, gure ikasleek daukaten ohitura da, kreatibo aldetik edozein erronka, ematen bazaie, egin badutena da erronka horrei, aztertu, gero erantzun bat eman, diseinatu, hoi nola baitere errepresentatu, marraztu jakin nola, eta gero saldu ere. Osea, gure ikasle prozeso kreatibo guztioi manejatzen dute. Hasieratik bukaeraraino, eta hori balio du etxe bat egiteko, balio du auzo bat diseinatzeko, balio du Euskal Herriko lurraldea esateko, eta balio du, ez dakit, betaurreko batzuk diseinatzeko, bere momentu ere. Horrin, bueno, kapazidade horiek izango dituzute. Ez dute izango izua, un reto, diseiname bat nun no seke, ez? Venga, incluso beste eta batzutan, ez? Eta, bueno, alde hortatik badaukate ohitura hori, ez? Karreran zehar, hasi eta zerbait eta bukatu. Todo lo que supone eso. Bai, azkenean, zuk materialak soineko bat egiteko erabiltzen dituzun bezala, ez? Volumen batzuk ere behar dituzu pentsatu, material bat, kolore batzuk, estruktura bat, eta guzti hori ere neurri batean lotuta dago, ez? Plano bat egin, volumen batzuk erabili, material batzuk erabili, badu alako antzekotasun bat, ez? Soineko baten eta eraikin baten artean diferentzia handia egon diteke, edo ez hain handia. Bueno, galdera zen Donostin lan azegon, bueno, opera daude, bai. Hemen naroak galdera bat, mikroan ez zitzaizun entzuten, eta esaten zu irakaskuntza arloan arkitektura teknikoa baino irtenbide gehiago dituen. Nik egia esango nuke ez, baina ez naiz ni hortan espezialista. Irakaskuntza arloan? Bai, irakaskuntzara dedikatzeko, gero. Ditu batxillerrean, eta... Bai, baina arkitektura teknikoa segurazki edukiko ditu ere. Lehen aipatu dugu gure ikasleak arkitektura egiteakoan, teknologia, matematika, gaur egun uste dut ere fisika, teknologia, marrazketa, emateko gaitasuna dituzte. FPN ere badaude arkitekto asko, batez ere eraikuntzarekin eta harremana daukaten... Baina nik ez dakit arkitektura teknikoak baino irtenbide gehiago edukiko dituen. Ez dakit gehiago, berdinak seguro. Gehiago, agian marrazketaren, ez dakite, ez nizuke jakingo esaten zehazki, baina nahi bat duzu e-mail bat bialdu eta bilatuko dugu informazio hori, hori informazio ofizial bat izango da. Eso vamos a dar. Vale, alere, ez aipatu dugu, ez hau grabatuko
eta beste hurrengo larun baten ere berriro egongo da beste saio bat, eta hurrengoan ere, hau batez ere Gipuzkoako jendentzako bideratuta zegoen, baina hurrengo larun batak Gasteizen izango zen, eta hemendik 15 egunera Bilbon edo Leioan Bizkaitarako. Ia eukiko zute. Vale, a ver, baia. Nahi badezu mikroa piztu edo bestela idatzi. Saiatu mikrofonoen bidez, horrela denak entzuteko edo. Bai, entzuten jata. Bai. Nire galdera da, ia behar dan marrasketa artistikoa sartzeko arkitekturan. Nik karrera bukatu nun, nik nire estudio daukat, gaur egun irakaslea naiz da zuzendaria, lehenengo urtean sake un 0 en dibujo artístico. Bueno, ikasi nun. Eta, bueno, hain daukan eskutxarra, baina gila da, askotan, hay trucos de perspectiva, de encaje, de no sé qué, de sombreras, azkenin, hombre, oso gaizki bazabiltz, nire haukoa izango zen, argi baldin bakazu sartuko zela arkitektura, udara hortan, gutxienez, te vas a una academia en plan lasai, pizkat ja eskua sortatzen, pizkat eskua, gehia da, marrazketakin ondo ez dabiltzanak, es un poco morrígido, azken dimertuna eskua laskatu. Eta horretako, ja ikusten baduzu aurretik, arazoan bat baldin baukazula, negozu udaran 15 egun edo hilabete bat, una pequeña academia, hacer no sé qué, estatua, encaje, edo marraztea, ondo etorko zitzaizun. Baina, bertan ere ikasi beharko zenun. Aukera izan beharko zenun hemen, ematen dugun ikasketekin, formazio jasotzea eta gaitasun hori izatea, denborarekin. Baina esate dizut, ez da inbeste, que seas la leche dibujando, baizik eta zuk izatea kapaz, marrazkiaren bidez zure buruan dituzun idei horiek bideratzea, agertzea eta montatzea. Ez bakarri hitzez. Bai, ideiak adieraztea paperean, Uxue galdetzen du bisitak egiteko aukera nondik bidera dezakezuen, pentsatzen dut EHUko webgunean jungo dira argitaratzen, ate zabalik egun horiek egingo badira, ez diren egingo ez. Orduan, oraintxe bertan, oraindikan ez dakigu nola bideratuko den. Pentsatzen dugu, egongo dirala pentsatzen, eta hori oraintxe ferietan parkartzeko argitaratu den bezala, momentuan berriz ere argitaratuko da, behitu. Baina hori da, ikaskunek esaten dizu, oraindik ez dakigula, baina baita ere korreo honetara idazteko. Eta zuten da nenean, unibertsitatearen webgunean jungo dira argitarapen guzti horiek egiten, normalean martxo inguruan izaten ziren, ate zabalik egunak. Orduan, pentsatazuen hendik hilabete batea edo jaukiko dugula argiago nola garatuko diren edo egoeratan egongo garen. Hemen nik uste dut azkenin ezin bada, gero, ez dakit, ekainean, uztailan, guk hemen jarraituko dugu, norbaitek e-mail bat bidaltzen, Donostiara noatzen, kanpokoak zeatenak, batez ere editorioak zeate, egoitza ikusteko edo pisua, lo que sea, ez? Donostiara noak nire gurasoekin eta aldugu eskolatik pasa, saiatuko ginen. Dozen gauza horiek pixkat antolatzen eta bideratzen. Gero jakin ere, hitzaldi honen ondoren eta ja pizkat hitzaldi sesio, guztia bukatzen ditugu nin, ere emango zaizu aukera pizkat, beste sesio agian pertsonalagoak, pizkat ja argi baldin bakazute, baina informazioi ere emango zaizue, gure aldetik. Jaskunek jarri du hortxe orain txatean, daget.azoka, @ehu.eus e-maila, bereziki honetarako ireki dugu eta hemen publikoki galdera personalago bat egongo balitz edo kezka personalago bat konpartitu ezin ditekena, lasai asko idatzi eta izango duzue horren erantzunik, Orduan, zuen kezkak argitzeko gaude. Argi daukagu hau dela lehenengo informazio bat ematen zaizuena eta hemendik ondoren, hemendik aurrera, beste gaur batzu sortu daitezkela, ez? Eta, horretarako ere preste egongo gea, erantzuteko bai idatziz, inkluso nobaitekin egin behar baldin badarrolako sesio berezi bat, bebezen tema bat pribau, edo ez dakit, edo ez, baina pizkan bete behar dugu EHUk finkatzen digun pausoak. Protokoloa. Eta pizkat hau fasea bukatzen dugunin, nonbaiten ere izango dugu aukera eskola bezala, gure pizkat nazioiek antolatzeko modua.
Beste galderarik edo zalantzarik edo... Bueno, noski gure webgunean informazio gehiena jarria dago, gehiena edo dena, eta lehen aipatutako sare sozialetan ere badugu aktibitateen berri eta barrez. Bestela, itxiko dugu, ez dago galdera gehiagorik, hemen utziko dugu, hemendik ordu betera gaztelera zerrepikatuko dugu aurkezpena, norbaitek interesa izango balu, edo zerbait ulertu gabe gelditu bazaio, beraz, ordu betera ere izango dugu. Gradua egin ondoren, zebide jarraitu behar da, irakaskuntzan sartzeko. Bueno, gaur egun araututa dago, ezin behar da, badago master bat, TAP deiturikoa, eta lehen ez zen, dela urte batzu sortu zen, eta ikasketarako master hori behar da derrigorrez. Bai, baina ez bakarrik arkitektura ikasten baduzu, baita ere psikologia ikasten baduzu, edo irakaskuntzara joateko gradu baten ondoren, ez esatizut edozein gradutik, adaptazio master hori egin beharra dago, eta orduan hori ja, badakizu, zerrendak zabaltzen dira, oposaketak egiten dira, eta edo irakaskuntza pribatuan ere bai, aukera izango dute, hori egin beharra dago. Marrazketa teknikoa batxilergoaren antzekoa da. Bueno, batxilergoa oinarria da. Hoi pixkat, areago juten da. Noski, adibidez, batxileran bai, ematen dena todo diedriko, axonometria, sistemas de representación, vistas, baina gero hemen batez ere egiten dena, hoi pixkat garatu eta batez ere perspektiba aldetik, perspektiba konika, eta gero ere, guk ere ja ere bideratzen dugu zati bat, pixkat ere marrazketa parametrikoa. Pixkat ere ordenagailen bidez, perfiles complejas, paramétricas, beste forma guzti ja arkitekturarekin lotura daukatenak. Pixkat lehen ikusitan ditu forma batzuk horrela, doble curvatura, de no seke, ja badago gero beste atal bat hori ere lantzen dena eta areago juten dena, baina oinarria da, zuek ematen izaten orain. Bale. Lehen ez da. Bai, bai. Venga, mila esker. Eskerrik asko, eta, amitsa gaude, dakizute eskola egin ez jakingo non dagoen, baina hemen kampusean gaude, magisteritza eta enpresarialesen erdi-erdian, plaza handi eta polit dago aurrean, eta nahi duzuen arte. Vale, venga, gut. Aio.